Dozenaka lagunek San Sebastian egunaren hasiera ospatu dute gauerdian. Festa hasiera ofizialik izan ez den arren, dozenaka lagun bildu dira bart Donostiako Konstituzio plazan Gipuzkoako hiriburuko egun handia ospatzeko. Aurten bigarren urtez jarraian danborradarik ez pandemia dela eta. Aurren danborrada izango da eguneko ekitaldi bakarra. 3.000 ume hartzen ari dira parte, San Sebastian eguneko ezoiko aurre danborradan hiriko 5 gune desberdinetan desfilatuz. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongetorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean. Eta mendik eta ordu biterdiak bitartean, Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Urtarrilako gehi ditu gaur osteguna da eta esan bezala San Sebastian egun ezoizkoa aurtengoa ere. Ohiko moduan izatea espero dute, aldiz, korrikaren 22. edizioa. Martxoaren 31an emango saio hasiera Amurriotik hasiko da, eta atzokoan bertan aurkeztu zuten ibilbidearen nondik norakoak. 2.180 kilometro egingo ditu 7 herrialdeetan, hitzekin lelopean. Esan bezala, Amurriotik abiatuko da martxoaren 31an, ostegunez, eta Donostian amaituko da apirilaren 10ean, igandean. Mendebaldean hasiko da eta Gasteiz izango da igaroko duen lehen hiriburua. 2.180 kilometro eginda Donostiara iritsiko da lasterketa. Eta euskararekin jarraituta, Nafarroako administrazioak euskaldunen eskubideak urratzen dituela salatu dute UEMak eta behatokiak. Izan ere, Nafarroan euskaraz egin daitezkeen tramite telematikoak laurdenera ere ez dira iristen. Eragileek salatu dute egungo araudia ez dela nahikoa euskara erabili nahi duten herritarren eskubideak bermatzeko. Agurne Gaubeka, hizkuntz eskubideen behatokien zuzendaria. Herritarren kasuan, albokalte horiek bere biziko garrantzia dute askotan osasuna edo segurtasunari lotutakoak direlako. Telefono bidez azkenean osasun arreta, emergentziak edo foruzaingoari lotutako zerbitzuez ari gara. Zerbitzu hauek Nafarroko herritar guztientzat berdinak diren heinean, edozein herritarrek zerbitzua euskaraz albokalte ondorio gabe jasotzeko eskubidea izan beharko luke. Bestalde, Txillardegiri Gipuzkoako urrezko domina ematearen aurka azaldu da PSE Euskadiko Ezkerra, bakearen aurkako profil politikoa dela iritzita. Euskal Herria Bilduk proposamen bat aurkeztu du Txillardegiri Gipuzkoako urrezko plaka emateko, idazle eta hizkuntzalari gisa izan duen ibilbidea eta euskara batuaren sorreran izan zuen garrantzia aitortzeko, baina PSE eta PP ekimenaren kontra agertu dira. Etaren sortzaileetako bat izan zela argudiatuta. Ekimena datorren otsailaren 9an eztabaidatuko dute osoko bilkuran. Eta koronavirusari dagokionez, gogoratuko duzue Eusko Jaurlaritzak protokoloak aldatu zituela eta orain arte farmazietan erositako antigeno probetan egiten diren positiboak ez dituela jakinarazten Osakidetzari, bada horretara derrigorturik daudela gogorarazi du Carolina Darias, Espainiar Osasun Ministroak, erkidegoei egin die dei horixe egiteko pazientearen historia klinikoan agertu behar delako COVID-19 igaro dela. Que nosotros hemos hoy, digamos, reiterado, subrayado ante las comunidades autónomas la necesidad, la obligatoriedad de notificar todos los positivos de acuerdo con la estrategia de vigilancia que se acordó en la pasada Comisión de Salud Pública celebrada el 30 de diciembre del año pasado. Eta ikasgeletako COVID-19 protokolo berria tarteko, gaurkoan greba eguna dute hezkuntza alorrean Ipar Euskal Herrian. Aurreko astekoa baino sindikatu gutxiagok babesten dute gaurko greba eguna. Izan ere joan den osteguneko mobilizazioa amaitu ostean, ordezkari sindikalen aldarrikapen batzuk onartu zizkien Jan Michel Blanquer hezkuntza ministroak, baina basoaren probak atzeratzea akordiotik kanpo gelditu zen, eta horixe bera eskatzeko egingo dute gaurko lanuztea.
Eta Hego Euskal Herrian berriz Osakidetzaren aldeko protestak anbulategien atarietan elkartaratzeak egingo dituzte gaurkoan ere, atzokoan bezalaze, eta larun batean iganderako manifestaziora deitu dute sindikatuek, bai Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian ere. Aiara de Urreta. Gurutxeta ospitaleko larrialdietako langileek elkarretaratzea deitu dute zerbitzua egoera kritikoan dago lazaratzeko. Izan ere, azaldu dutenez, Osakidetzak urteak eman ditu egoera kritikoan, eta pandemiak ahultasunak eta gabeziak agerian utzi ditu, arretaren kalitatearen kaltetan. Eguerdian protesta egingo dute osasun beharginak areagotzea eskatzeko. Asteon eta aurrekoetan ere mobilizazio ugari egin dituzte Osakidetzako langileek osasun publikoaren egoera salatzeko. Bizkaian adibidez, Bart, Bilbon elkarretaratzeak egin dituzte osasun zentro guztien atarian, baita Barakaldon ere, eta Nafarroan aldiz, Iruñean, Tuteran, Lizarran eta Lizondon. Igandean gainera urtarrilak 23 sindikatuek deituta manifestazioak egingo dituzten batik bat lehen mailako arretak duen kolapso egoera eta ospitaletako arretaren gainkarga salatzeko. Hainbat eragile protestara batzen ari dira. Horien artean daude Euskal Herriko Pentsionen mugimendua eta Satoralaia bizilagunen plataforma. Bada, Satoralaiak kritikatu du osasungintza publikoaren arloan oinarrizkoak eta lehentasunezkoak diren zerbitzuak gainberan dauden bitartean, baliabide publikoak Donostiako metroa bezalako alferrikako obretan xahutzen direla. Bizkaiko medikuen elkargoak ere erabaki du deialdiarekin bat egitea. Izan ere, ohar baten bidez jakinarazi duenez, lehen arreta kolapsatzeko zorian dago eta hori gertatuz gero osasun sistema osoak behea joko du. Hala, bai sindikatuek, bai Osakidetzako langileek, bai eragileek, Eusko Jaurlaritzari egoera konpontzeko berehalako neurriak galde egiteko eta behin-behinekotasuna mugatzea exigitzeko manifestazioak egingo dituzte igandean Bilbo, Gasteiz eta Donostian eguerdiko 12etan. Eta indarkeria matxistaren biktima den emakume bat eta 2 adingabe beraien etxetik botako dituzte urtarrilaren 31an Barakaldon. Argitan, Barakaldoko talde feministak eta Berriotxoak gizarte eskubideen aldeko plataformak elkartaratzea egin dute Bilbon egoera salatzeko Alokabideren bulegoaren aurrean. Eta hain zuzen ere, Argitan talde feministako kidea den Mireia Saizekin egingo dugu bate zuzenean. Eguerdion, Mireia. Eguerdion. Ez dugu entzuten, saiatuko gara berriro ere konexioa berreskuratzen, zerbait gertatu da hortxe Mireia entzuten duzu. Arazoak ditugu horrekin, saiatuko gara berriro ere tarte batean berriro zurekin egoten Mireia. Eta bien bitartean aurrera jarraituko dugu. Eta politika instituzionalera begira jarriko gara, izan ere PSE Euskadiko Ezkerra prest agertu da Euskal Herria Bildurekin behin-behineko edota unean-uneko itunak egiteko, baina ez pisuzkoak. Euskal Herria Bilduko eta PSE Euskadiko Ezkerrako zuzendaritza politikoek bilera egin zuten atzokoan, PSE-ren idazkaritza berriak egiten ari den errondaren horren baitan, eta Eneko Anduezek berretzi egin du bere alderdia prest dagoela koalizio abertzalearekin itun puntualak egiteko, batez ere gizarte alorretan. Ez horrela proiektu garrantzitsurik. Izan ere, etaren terrorismoa gaitzestea eta eragindako mina onartu behar dutela adierazi du Anduezak. Eta bestalde, Unidas Podemosek auzitara joko du Martin Villak martxoaren 3ko sarrazkiagatik egindako adierazpenengatik. Astelehenean egindako ekitaldi publiko batean gogoratu ministro frankista ohiak adierazi zuela, bera izan litekeela besteak beste 1976ko martxoaren 3an Gasteizen poliziak egin zuen sarrazkiaren erantzule politiko eta penala. Eta apirilean 10 urte beteko dira Inigo Kabak hasi zutela ertzaintzaren pilotakada batekin, Bilboko Indautxu auzoan gogoratu bada. Haren guraso finalizerantzuk eta Manu Kabakasek gutun batean salatu dute euren mina sakondu besterik ez dutela egin
urte hauetan guztietan. Abenduaren 15ean Ertzaintzak artxibatu egin zuen Kabakazen hilketari buruzko barne ikerketa. Inigo Kabakazen aita haserre mintzatu da Euskadi Irratian gertatutakoa argitu gabe artxibatuko duelako Auzitegi Gorenak eta salatu du eurekin ez dela inor bildu. Ez Josu Erkoreka segurtasun sailburua, ez da Inigo Urkullu lehendakaria ere. Eta bestalde Estrasburgotik datorren berria giza eskubideen Europako Auzitegiak ez dituelako aintzat hartu Altsasuko gazteen eskaera. Bidezko epaiketarik ez zutela izan eta neurriz kanpoko zigorrak ezarri zitzaizkiela argudiatuta jo zuten Estrasburgora gazteek. Baina dagoeneko helegiteak jartzeko bideak itxita duten arren dena injustua izan zela salatzen jarraituko dutela adierazi du Amaia Izko abokatuak. Pena bat dela tribunala sartu ez izana aztertzera planteatzen genituen irregulartasun eta eskubide urraketa horiek, itxaropen txiki bat bagenukan, baina nire ustez euskal gizarteak batez ere eta gizarteak oroar ez zuen jabehar horrelako ebazpen judizialik esateko esango zuena prozedura hontan irregulartasunak gertatu dira, eskubideak urratu dira, jendeak oso ongi ikusi duelako. Eta gaiz aldatu da, hondakin handien errefusak Zubietako erraustegira eramatea derrigortu du Debagoienako epai batek. Udane Arbeok emango ditu xehetasun guztiak. Tamaina handiko hondakinak Gipuzkoako hondakinen kontsortziari ematera behartu du epai batek Debagoieneko mankomunitatea. Epaitegiak balioetsi egin du kontsortzioak aurkeztutako administrazioarekiko auzi errekurtsoa. Eta Debagoieneko mankomunitateak kontsortziari tamaina handiko hondakinen errefusaren zati oso eman behar diola adierazten du, ondoren Zubietako erraustegiko instalazioetan tratatzeko. Bestalde mankomunitatea zigortu du honek kontsortziari eta ura osatzen duten gainerako mankomunitatei eragiten dizkien kalteak ordaintzera. Testu inguruan kokatzeko Zaldibarko zabortegia martxan zenean, inguruko mankomunitate batzuek ara bideratzen zituzten volumen handiko hondakinak, baina hondamendiaz geroztik zabor horiek erraustegira bideratu beharren aurkitu ziren. Garazilarrea Debagoieneko mankomunitateko lehendakariak naiz edabidari azaldu dio, beraiek ez zituztela Zaldibarrera eramaten baiaran bildutako hondakin zaharrak, kontratu bat baitzute bertako Agirre Etxabe enpresarekin, eta hark kudeatzen zituen zaborrak. Gaineratu du baiaran ez daukatela beharrik hondakin handiak Zubietara eramateko, aurretik ere ez zituztelako Zaldibarko zabortegira eramaten. Kontsortzioak volumen handiko hondakinak erraustegira bideratu behar zituela jakinarazi zionerako Agirre Etxabe enpresarekin kontratu luzapena eginda zuen mankomunitateak, eta beraz adierazi zion enpresa honekin kontratu amaitzean bidaliko zizkiola hondakinak. Bestela kontratu mozteagatik enpresa indemnizatu beharko zutela eta. Ildo horretan helegita jarriko du Debagoieneko mankomunitateak, hondakinak martxan ez zegoen instalazio batera eramatea derrigortu dituztelako indarrean zuten kontratu bat moztuz. Eta aipatu dugu, indarkeria matxistaren biktima den emakume bat bere etxetik botako dutela urtarrilaren 31an, baita ere 2 adingabe, horixe bera zalatzeko elkartaratzeak izan dira goizean Bilbon, besteak beste Argitan, Barakaldoko talde feministak antolatuta, eta talde horretako kide da Mireia Saiz, eta pantaiaren beste aldean daukagu, eguerdion, ongi etorri. Eguerdion. Aipatu dugu, zein da emakume honen egoera? Gaurkoan elkartaratzeak egin dituzue egoera salatzeko, baina zein da aurreikuspena? Bueno, urtarrilaren 31an kalera botako dutela, eta momentuz hori da aurreikuspena, ezta? Gogoratzen dut, azkenengo aldia hitz egin genuenean, abusuko kaleratzeari buruz hitz egin genuela, eta horrek erakusten du ez direla kasu isolatuak, ezta? Eta sistemikoa dela, eta hau gertatzen ari dela. Egia da, Bilbonen gertatu zela duela hilabete batzuk, eta behin eta berriro errepikatzen den egoera dela. Udalaren erantzukizuna zein izan beharko litzateke kasu honetan? Bueno, erantzuna ematea, ezta? Azken finean, indarkeria matxistaren ondorioz egoera sorgarrienetan daudenentzat erantzun
berehalakoa eta duina izan behar dela, ezta? Azkenean, haien erantzukizuna betetzea eta haien ardurak betetzea. Guk ez dugu eskatzen ezerrez, baina haien protokoloak eta euren legeak betetzea baino, eta zoritzarrez hau ez da maten eta ez dago erantzunik. Beraz, jarrera oso bestelakoa da izan beharko lukeena. Bai, hori da, haiek protokolo batzuk dituzte, lege batzuk dituzte, suposatzen da biktimei babesteko eta baliabideak emateko, eta zoritzarrez ez dituzte betezten, ez da haien lege propioak, ez da, eta hau salatu behar dugu. Salatzen jarraituko duzue egoera eta presioa egiten urtarrilaren 31an kaleratze hori eman ez dadin, ez da? Bai, hala da, kaleetan jarraituko dugu eta egoera hau salatuko dugu. Zoritzarriz ez da ezagutzen dugun kasu bakarra. Eta ez da kasu bakarra, indarkeria matxistarekin lotutakoa, azken aldian Barakaldon bertan ere salatu dituzue indarkeria matxistarekin lotutako hainbat eraso, ez da? Ezin da egiten duzuen analizia? Bueno, azken finean, bai ezkerraldean eta bai orokorrean gorakada bat egon da eraso matxisten inguruan, ez da? Urte hasiera eta urte amaiera latza izan da, ez da? 3 eraso matxista ezagutu ziren Barakaldon, Portugaleten bat gehitu behar zen, eta hau esan behar da, publikoak egiten diren kasuak, direla izebergaren punta baino, ez da? Azken finean indarkeria gehienetan ikustezina da, eskutuan ematen da, eta arazoa askoz larriagoa eta sakonagoa da, horregatik salaketa publikoaren beharra. Mezu horrekin geldituko gara, Mireia Saiz Argitan Barakaldoko talde feministako kidea, eskerrik asko beste behin gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta kulturari atea irekiko diogu jarraian, zuzen ikus-entzunezkoetan murgilduko gara Gaizka Iztagirre Gaztezuloko aldizkariko zuzendariarekin batera. Eguerdion, Gaizka? Kaixo, eguerdion. Gaurkoan ikus-entzunezkoen murgilduko gara, baina animazioan zuzen ere, eta ez dezagun pentsa etxeko txikien entzat bakarrik, baizik eta adintarte guztien zatera. Bai, hori da. Badago ustezko bat, animaziozko pelikulak ustez bakarrikan Kasoak ditugu konexio honekin, saiatuko gara berriro ere Gaizkarekin hitz egiten, animaziozko gomendio horiek berreskuratzen, eta bitartean gogoratu gaur osteguna dela, eta ostegunero legez hitzordua duzuela hemen 11 telebistan, norekin eta musika zuzenean saioarekin. Gaurkoan ez dugu Koldo Otamendi zuzenean izango, baina Telmo Trenor ezagutuko duzuela aurreratu dezakegu. Elektronika giroetan datorren 8 diskoa aurkezten, onats aurrerapena. Eta musika zuzenean saioarekin jarraituta, Koldo Otamendi aurkezleak Ertzainak talde mitikoaren diska mitiko baten lana aurkeztu du, horren gainean sakonean egin du hurrengo pieza. Euskal Herriko musikagintzan badira mugarri izan diren diskoak. Hoietako bat Ertzaina taldearen zuzeneko diskoa da. 1981 izenekoa. 1981 urtean, Bergarako Txibisto aretoan grabatua. Kaixo lagun guzio gara Ertzainak, kaixo lagun guzio gara Ertzainak,
Porraz berotzen dizkigute gainak, ertzainak, berotzen gainak, musika zuztuko dizkiegu zainak. Zuzeneko diskoaren grabaketa 2 egunetan burutu zen. 1981 urteko urtarrilaren 18an eta 19an eskainitako emanaldietatik hartu zituzten kantuak, eta 2 egunetako kantuekin osatu zuten kantu aukeraketa. Guztira, 70 minutuko iraupena zuen grabaketa. Taldeak 4 estudioko disko zituen kaleratuak dagoeneko. Debuteko lana 1984 urtean. Hau den aldatu nahi nuke 85ean. Salda badago 88an eta amets prefabrikatuak 89an. Laurogeigarren hamarkadan taldeak argitaratu zituen disko guztiak errepasatu zituzten zuzenean, eta 18 kantu bildu zituzten kontzertu berezi honetarako. Esan daiteke, ertzainak taldearen garaiko zuzeneko emanaldietako arima ederki gordetzen duela grabaketa honek. Ertzainak taldearen lehen kantarekin hasten da diskoa, Ertzainak ereserkiarekin, amaitu berriz, Aitormena kantu ezagunarekin. Tartean, taldearen kantu klasiko asko eta asko. Pakean utzi arte, ta zer ez da berdin, eder bati, hauten aldatu nahi nuke, ez dago ilusio faltsurik, esaiok 2 minutuero edo 584. Diseinu ederreko vinilo bikoitzan argitaratu zen diskoa 1981ko urte amaieran. Era berean, kasete eta CD formatuan ere ikusiko zuen argia lanak. Gainera, garaiko VHS formatuan kaleratu zen ere, irudia eta musika uztartuz. Eta duela zenbait urte, DVD-an ere eskura daiteke lana. Gaur egun, YouTube kanalean ere ikusi daiteke. Taldeak diskoetxe propioa sortu zuen zuzeneko disko kaleratzeko, Aketo. Garaiko disketxeekin mesfidati autogestioan saiatu zen talde gasteiztarra. Aketo zigiluan Ertzainak taldearen disko ez gain, Heriotza taldearen lehen disko ere kaleratu zen. Abenturak ordea, ez zuen asko iraun. Kontzertu honetan 5 izan ziren taldeko kideak. Gari gitarra eta ahots nagusian, Kike gitarra jotzen, Txampi baterian, Josu Zabala trikia eta baxuan eta Bingen Mendizabal teklatuetan. Hala ere, taldearen etorkizuna beltza zen garai horretan. Taldea desegingo zen zurrumurrua oso zabaldua zegoen eta estudioko beste 2 disko kaleratu bazituzten ere, taldearen amaiera igartzen zen. Ertzainak taldearen musikabidea 1983 urteko urtarrilean amaitu zen. Donostiako Gazka kiroldegian eskainitako zuzeneko omenaldi batekin. Eta orain bai, ikusentzunezkoetan murgilduko gara, Gaizka Izagirre Gaztezuloko zuzendariarekin, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Gaurkoan Gaizka animaziozko lanak ekarriko dituzu eta ez horiek etzeko txikienentzat, baizik eta adintarte guztientzat, esan bezala. Bai, hori da. Esaten ari nintzen bezala, egia da, oraindik 2022an gauden honetan, jende askok uste duela animazioa soilik aurrentzako kontua dela,
Eta nire deigarria egin zait, urtero gustatzen zaite egitea urte bukaeran ikusitako onenen zerrenda, eta konturatu naiz, batipat pantalla txikiaren arloan, telesailen arloan, esainatu direla ikusentzunezko, animaziozko ikusentzunezko oso nabarmenak, eta horregatik, aitzakia hori erabilita, gaur ekarri nahi izan dizkizuet proposamen batzuk, mundu guztiak ikusi ditzazken pelikula dira, telesailak kasu honetan, baina egia da berezieki helduentzako animaziozko telesailak direla. Beraz, ibilbide txiki hau egiten hasiko gea, hor irudietan daukazuen lehenengo telesaila niri ikaragarri iruditzen, bikaina. Telesail dramatikoa da, egia da humorez jorratzen duela oroar gaia, baina, azken mezu garrantzitsu gisa, kasu honetan, osasun mentala eta beste hainbat kontu sartzen dira tartean, telesail dramatikoa da. Estrapare lungo i bordi, italiarrez, zoritxarrez, badakizuen Netflixen gazteleraz dauzkagula izenburuak, orduan gazteleraz aipatuko izuet, Cortar por la línea de puntos izena du telesailak, eta Zero Calcare komikigile italiar famatuaren telesaila da, bera da sortzailea, eta neurri batean, oeina handi batean, bere bizitzan oinarritzen den telesaila da. Bide batez, por cierto, aipatu nahi nuen Zero Calcare komikigilea, baduela lotura txiki bat Euskal Herriarekin, Farmazia Beltzak adibidez, bere komiki batzuk euskeratu dituelako, egon zen hemen aurkezpen batzuk egiten Euskal Herrian bertan sortzailea, Katakarraken eta Donostin eta orduan, iruditzait oso telesail potentea, ipatu eten bezala hasieran, kontatzen duelako bere egunerokoa, bera Roman bizi den komikigile bada, eta besterik gabe egunerokoan zer gertatzen zaion azaltzen du, baina tartean, lehen hasieran esan bezala, osasun mentala tarteko telesail honek jorratzen ditu, gaur egun ezinbestekoak direin gai oso serioak, eta kasu honetan animazioa aitzakia eta erabiliz, nik uste badela erreminta oso eraginkor bat, ikusleali helarazteko esaneten bezala mezu hori, ez? Orduan, niri iruditu zait proposamen hau iazko animaziozko telesailen artetik onena, ikusteko oso erraza da eta oso arina, ze 6 atal soilik dauzka, eta gainera atal bakoitzak 15 minutuko iraupena, beraz, aitzakia gutxi, asteburua gerturatzen dago, beraz, konfinatuak zaudeten artean, ze zoritxarrez nik uste jende asko dagoela konfinatua, hau ikustea oso erraz egingo zaizue, beraz, nire gomendioa telesail italiarra hau izango litzateke. Horixe lehen gomendioa, gainera esan beharra dago arrakastan dia, lortu duela, ezta? Bestelatako bat izango zen Arkane, League of Legends, bideojokoaren egokitzapena, ezta? Hemen, lehenik eta ohar bat partekatu nahiko nuko ezuekin, ze, nik aitortuko dizuet, lehenik eta nahi zela batere League of Legends zalea, gehiago esango nuke, nera bezaroan bideojoko zalea nintzen, baina azken urteotan bideojokoak oso baztertuak dauzkat, eta egia esan, enau bereziki erakartzen, edo eninduen bereziki erakartzen League of Legendsen kontu honek, ez? Baina, badakizue Netflixen ditxosozko algoritmo horri aurre egitea zaila dela, eta nik Netflixa sartzen nintzen bakoitzan, €1 azaltzen zitzaidan telesaila honen irudia. €1, baina nik paso egiten nuen. Baina esan nuen, aukera bat emango diot. Eta zorionez, aukera bat eman nion, zeneri iruditu zait, bai teknikoki, bisualki, narrazioa nola jorratua dagoen, eta ikaragarria iruditu zait, oso entretenigarria da, erritmo bizikoa, aparteko soinu banda dauka, eta gainera, narratiboki ere, iruditu zait, espero ez nituen elementu ugari oparitzen dituen telesaila dela, beraz, lehen aipatueten ohar hori kontuan hartuz, ikusleen artean egongo da mundu hau bereziki, interesatzen zaiona, baina hala eta guztiz ere, Arkane League of Legends, Netflixen ikusgai daukazuen arribitxi hau gomendatzen dizuet, zalantzari gabe. Bi proposamen hauekin geldituko gara, Gaizka Izagirre Gaztuzuloko zuzendaria, eskerrik asko gurean izategatik. Zuei, eskerrik asko. Eta tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurekin izango dugu Arkaitz Andizar Komisiones Obreraseko ordezkaria. Orain arte. Nolata Euskal Herria, Bras banda eta trikitia,
Broken Brother eta Chill Mafia, ja. Zugerriko neskatxak, arrazoiarekin, ez dute dantzatu nahi nere lagunekin. Tipo jatorrak gara baina legin eginik, ero aurpegia zaikentzen zortziak aurretik, galdutan abil. Broken Brother Mafia Chill, Mafia Chill, zure ondoan egotea baino nahiago nuke hil. Ditirak Mikel Goni, euskal pilota pitzu eta herri bat moli. Aurpegia margotu diot gorri, eroskiak zioak nire pepa hori, gordezak koka, leku guztitan egonen gaituk como el Rowan. Abanguardia gaituk zuek ordea folk aspaldil genuen la roka, baina batzuk segitzen duzuen lotan. Don Simon eta Erron Brugal jontzen gaua, tamaina neoa heldu da. Don Simon eta Erron Brugal jontzen gaua, taga heldu dia poltsak gura. Lana soba diagu. Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Arkaitz Antizar, Komisiones Obreras, Sindikatuko Euskadiko Gazteria idazkaria, eta baita ere batzorde esekutiboko kidea. Eguerdion, eta ongi etorria. Eguerdion, mi esker. Lana reformari buruz hitz egiten hasiko gara, izan ere testua adostu zenetik orotariko iritziak izan dira, alde batetik eta bestetik. Nolabaiteko eztabaida piztuela ere esan daiteke. Komisiones Obrerasetik ordea positibotzat jo duzue, adostutako testu hori, historikotzat ere. Bai, noski, guretzako oso positiboa da langile klasentzako, lortu dian edukiei, batez ere lortu dian edukiei erreparatzen badiegu. Zeren aurreko lan erreformak ikusten badugu ze zentzu eraman duten, guztiak izan dira eskubide murrizketa edo eskubide galeranak. Eta berriz hontan, galdutako eskubideak bereganatu dira eta beste berri batzuk sortu dira. Orduan guretzako horregatik kalifikatu dugu askotan, positibo edo historiko bezala. Asko izango dira onura horiek edo aldaketa horiek, laburbiltzeko saiak, baina zeintzuk izango lirateke lan erreforma berri honek ekarriko dituen onurak langileentzat? Batez ere lan erreforma honen akordioa 3 ardatzetan azalduko nuke. Lehendabizi, negoziazio kolektiboari dagokionez, hitzarmen sektoriala enpresa hitzarmenaren gainetik kokatzea eta honek dakarren garrantziarekin. Noski, honek esan nahi dona da, enpresa batek ezin ditula hitzarmen sektorial batek dauzkan eskubideak edo onurak kendu. Bigarren puntu bezala, aurreragin mugagabea berrize aplikatzen dela. Honek langile klasantzako izugarrizko boterea berreskuratzeko aukera ematen du, zeren lehen aurreko 2012ko erreformakin hitzarmen bat ez baldin batzen berritzen urtebeteko epean, horren eduki guztia galdu egiten zen eta esparru bajugoko hitzarmen bat aplikatzen zen. Horrek dakarren indar korrelazio desberdinekin. Eta hirugarrena, kontratazio esparruan edo egiten den aldaketa guztia kontratu mugagabeari indarra emanez. Euskal Sindikatuek, ELAK eta LABek erreforma honen aurka egin dute, EAJ-ari eta baita ere EH Bilduri eskatu diote, kongresuan egingo den bozketa horretan aurka bozkatzea. Nola ulertzen duzu jarrera hori? Bueno, guretzako, ez zaigu harritu aurrera eramandako jarrera, batez ere, ELA sindikatuaren kasuan, lehen aipatu dudan hitzarmen sektoriala, enpresa hitzarmenaren gainetik kokatzeak, beraien estrategia sindikalaren kontra dijoalako. Sindikatu honen estrategia da enpresaz enpresa negoziatzea eta horren bidez
bai afiliazioa lortzea eta baita ordezkaritza lortzea. Orduan, dena hitzarmen sektorialera eramateak, noski estrategia sindikalaren aurka egiten baldin badu, noski ez dakite, etzaile komeni, ez? Eta bestalde, hemen hitz egin da Euskal Esparruaz, o Euskal Esparrua defenditu behar dela, edo guk uste dugu hemen LAB sindikatuak esaten duen estatalizazio egoera hau, edo arazo hau beraiek kalifikatzen duten bezala ez dela existitzen. Hemen gertatzen dena da, hitzarmen edo akordio esparruak alde batera uzten direla, eta negoziazio esparruak modu voluntario batean, estrategiko batean, alde batera uzten direla. Eta horrek suposatzen duela, gero hitzarmen estatalak aplikatu behar izatea hemen negoziatzen ez direlako. EAJak eta EH Bilduk euren aldetik ere adierazi dute kontra bozkatuko dutela, testuak aldaketa batzuk jaso ezean, negoziazioak hasi ditu Pedro Sánchez Espainiar gobernuburuak. Testuan aldaketak egiteko tarterik ikusten duzue? Hombre, politikan, baina ez bakarrik lan arloan. Beste arlo askotan ebai, politikan badakigu, azkeneko momentura arte beti tartea dagola. Orduan, oraindik 2-3 aste geratzen dira akordio hau Espainiako Kongresuan bozkatzeko. Orduan, guretzako denbora tarte gaina ordezkari horiek esan dute, denbora oraindik dagoela negoziatzeko, naiz eta batzuk alde batera jo, beste batzuk beste batera, edo komunikabideetan iritzi desberdinak bota, edo helarazi, oraindik tartea dago. Eta noski akordioaren puntu batzuk ikutu daitezke, beti negoziatzeko oraindik denbora tartea badago. Eskatzen duten gauzen artean dago esaterako tokiko hitzarmenak estatukoen gainetik gailentzea. Horixe aldatzeko tarterik ere egongo da? Bai, hori azkenen hemen Euskal Autonomia Erkidegoan 2017 urtean akordio interprofesional bat sinatu zen, 4 sindikatu nagusin arten, ELA, Comisiones Obreras eta UGT eta Confebasken arten, Euskal Autonomia Erkidegoko hitzarmenei, bai probintzi mailan, bai autonomiko, bai erkidego mailan, aplikatzen ziran hitzarmenak, lehentasunezko tokia izateko hitzarmen estatalen aurrean. Orduan, hori 2017tik ona ez da kolokan jarri edo ez da eztabaidatu. Orduan, alde batetik hori eta beste aldetik erkidego esparrua edo hitzarmen erkidegoak defendatzeko horretarako hitzarmenak erkidego mailan sinatu behar dira. Eta mahai baten eseri eta edukiak negoziatu eta hitzarmena sinatu. Egiari erreparatzen badiogu, edo Euskal Autonomia Erkidegoko egoerari erreparatzen badiogu, Euskal Autonomia Erkidegoko erkidego bezala, edo autonomiko esaten den hitzarmenak 6 dira. Katalunian ordea, 78 erkidegoko hitzarmen daude. Baina Katalunian beste realidade sindikal bat dago, bai. Orduan, guretzako akordio, 2017ko akordioarekin, orain funtzionatu dugun bezala, ikusi da baliogarria zela akordio hori. Orduan, legean islatzeak, guretzako ez dago arazorik, egin daiteke, baina ez dut uste alarma gorria edo arazo bat bezala kalifikatu daitekenik. 2 aste, 3 aste gelditzen dira oraindik Kongresuan erreforma bozkatzeko. Uste duzue erreforma aurrera esateratzeko arriskua dagoela? Hombre, arriskua, guain badakigu denbora dagoela, guaindik denbora geratzen dela, lehen esan deten bezala, 2-3 aste geratzen dira bozketarako. Orduan, badakigu nolakoa den joko politikoa ere. Askotan gehiegikerietara jotzeko aukera dagoela, edo hiperbolak erabiltzeko, eta orduan, guk guain gertatzen ari dena, joko politikoaren barruan gertatzen den betiko jokua gertatzen ari dela, sinisten dugu. Hemen konturatu behar gara, akordio hau ez onartzeak
2012ko lan erreformara berrize atzera eramaten gaitula. Eta horrek, ez da bakarrik testu bat berrize aplikatzen dela. Eskubide galera guztik, sortu ditun eskubide galera guztik 2012tik ona, berrize eszenatoki hortan geratzen garela. Eta hamarkaldi hontan aurrera eramandan lan guztia, bertan bera uzten dela, aurrera pauso hauek onartu ez direlako onartu nahi. COE patronalarekin adostutako testua da lan erreformarena, nolakoak izan dira negoziazio horiek? Gogorrak, lankidek esan diatenan arabera gogorrak, ordu luzte eraman dute, 9 hilabeteko negoziazioak izan dira, eta azken ordura arte, gogoratzen badegu, EPEA 2021ko abenduaren 31ean kokatzen zen, eta 28an publikatu zen boletin ofizialean. Orduan, azken ordura arte aurrera eraman da negoziazioa, beraz luzea izan da, eta noski, COE beraien posturak edo beraien plataforma zuketen, gu gurea geneuken, gobernua berea zeuken, eta, hiru aldeko mahai baten, luzea eta gogorra bertan egon direnentzako. COEk erreforma hori ontzat hartu izana eta aldi berean langileentzat onurak ekarriko dituela esatea kontrajarria da? Niretzako ez da kontrajarria. Hemen esaten da COEk onartzea lan erreformaren edukiak ezin dela, askotan entzuten den frasea edo da, eta nik ustet ez dela, hitzarmenetan, bai sektorialetan, bai enpresa hitzarmenetan, edo enpresa eta langileen artean, enpresa konkretu batean, edo sektore batean, edo lurralde batean, iristen garen akordiotan, inorrek ez du, batek ez du euneko ateratzen eta besteak 0. Beti akordio batera iristen da, eta hori hitzarmenetan, hitzarmen kolektibotan argi eta garbi ikusten da. Sindikatuek plataforma batera ematen dugu, patronala beste bat, eta azkenean gauza batzuk onartzen dira eta beste batzuk ez. Baina hori da negoziazioaren, definizioz negoziazioaren muina. Bestea izango zen inposaketa. Dena den erreforma ez da guztiz indargabetu, baina eta berriro Moncloatik baieztatzen zuten bezala, zeintzuk izan dira horretarako oztopoak? Oztopoak edo hemen kontsideratu behar dugu lan erreformaren akordio hau dela reforma edo estatuko lan merkatuko dauden arazoei ematen zaion lehenengo fasea. Guzti hau aurrera egin behar du eta negoziazioak dinamikoak dira. Lehenengo fasean, bigarren galderan komentatzen nituen 3 ardatz nagusitan egikaritu da aldaketa. Guazen guain bigarren fase batera, eta ea zein eduki hobetu daitezken, baina hau etengabe mugitzen da eta etengabeko lana da. Ez da hau akordio hau sinatu eta listo eta hemen geratzen gera. Hau guaindik lan merkatu egia da, gauza asko edo gauzak daudela, edukiak daudela hobetzeko, baina hori eguneroko lana da. Beraz, lan erreforma onartzen baldin bada, egongo da aurrerago tartea ura hobetzeko. Bai, noski. Zeina izan da herritarren papera lan erreforma honetan aurrera eramateko? Herritarren eta mobilizazioaren papera ezinbestekoa izan da. Mobilizazio hori gabe ez dago akordio hontara iristeko aukerarik. Adibidez, gogoratu behar dugu, gure sindikatua, Komisiones Obreras, 2010-etik ona, hainbat greba orokor, lan zentrotan, kaleetan eta mobilizazioak deitu ditula. Batez ere lan erreformak, edo 2012ko eta 2010ko lan erreformek sortu zituzten galera horiek berreskuratzeko. Eta gure jendearekin egon geha, lan zentrotan, ordezkari sindikalekin, afiliatukin, eta konstanteki
mugitzen egon geha, eta hori gabe noski, etzan gaur arte iritsi gehan puntura iritsiko, ez ginateke iritsiko. 2022 urtea, lan eriotzei dagokionez datu beltzekin hasi da, dagoeneko gutxienez 4 behargin hildira lanean zirela, behin baino gehiagotan salatu duzuenez prekarietatea dago, ez da lan eriotza hauen atzean, eta 2012ko lan erreforma prekarietate horren muinean ere, beraz, hemendik aurrera ere aldaketak emango dira behin-behinekotasun horretan, subkontratazioetan? Bai, zoritxarrez, atzo azkeneko berria iritsi zitzaigun, eta hemendik, senide eta lagun artekoei doluminak helarazi nahi dizkiet, eta esan, noski, guk askotan esan dugu, hemen atzean dagona, dala alde batetik prekarietatea eta beste batetik subkontratazio sortzen den subkontratazio katea edo azpikontratazio katea, ez? Noski, lan erreforman akordion eragin dituzten edukiak, eragiten duten edukiek, aldi baterakotasunean bai kontratazioaren aldetik eta gero negoziazio kolektiboan eragiten duten puntuek subkontratazioan ere edo azpikontratazioan eragiten dute. Orduan guretzako noski ez da egun batetik bestera ikusiko, baina uste dugu positiboa dela bi aspektu hauetan eragiteko. 2022 urtea mugarri edo giltzarri izango da lan arloari dagokionean, alde batetik lan erreforma onartzeke dagoelako, eta bestetik ere lan hitzarmenak berritzeko urtea ere badelako. Bizkaiko metalaren kasua da horietako bat, zer moduz doaz negoziazioak? Negoziazioak oraindik Bizkaiko metalean ez dira hasi. Indana da, bi bilera egon dira, sindikatu eta patronalaren artean, lehenengo bileran maila osatu zen, negoziazio maila, sindikatu bakoitza dauken portzentaiarekin, ordezkaritza portzentaiarekin, eta maila finkatu. Eta bigarren bileran, guain dela uste aste bete edo bi aste izan zala, maila hortan sindikatu bakoitzak euren plataformak eraman zituzten edo eraman genitun. Hortik aurrera ze pasada? Patronalak plataforma guztik hartu ditu eta irakurriko zitula esan du eta otsailaren 3an berriz elkartuko dira, sindikatuak eta patronalak, eta hor bai negoziazioak, espero dugu, hor bai negoziazioak hastea. Inflazioak goraka jarraitzen du, herritarren erosahalmena beheraka jarraitzen duen bitartean, hitzarmen hauen negoziazioetan gakoa edo erronka nagusia izango da soldaten igoera hori? Bai, noski. Gainera uste dugu 2022 urtea bereziki borrokatu beharko degula hortan, edo bereziki konfliktiboa izango dela, zeren dauzkagun datuekin, iristen ari dira sindikatura, ordezkariak, esanez euren enpresetan, batez ere hitzarmen kolektiboa sinauta dauketen sektoreetan, eta erreferentzia KPI-ra jotzen dutenak, negoziatu inbarko dela, enpresa bakoitzean, eta gero beste somatzen dugun beste arazo bat da, hitzarmen sektoriala negoziatu behar den sektore horietan. Orduan, uste dugu 2022 urtea kalera ateratzeko urtea izango dela, mobilizatzeko urtea, eta etengabe borroka hortan egoteko urtea. Pentsiodunek ere diote euren erosahalmena jaisten ari dela, nahiz eta pentsioen erreformaren lehen zatia onartu egin den. Ados zaudete beraien proposamenekin, KPI-a errealaren arabera igoera egitarekin? Noski gaudela ados horrekin, eta gainera akordioaren, pentsio erreformaren akordioaren sinatzaile izan gara, eta pentsiodunekin mobilizatu gara. Guk sindikatuan ere, pentsiodunak dauzkagulako ere. Orduan, hori alde batetik, baina beste aldetik, guk pentsio erreforman sinatu dan igoera, KPI medioaren edo referentzia hartzen da. Zeba, hemen pentsio publikoen sistema guztia ere kontuan hartu behar dela honen aurrera eragiteko aukera edo zenbateko diru sarrerak dauzkegun eta zenbateko diru irteerak. Diru sarrera gehiago lortu nahi baditugu,
gutxien duten horietatik hasi behar gara, eta hori da sindikatutik egiten ari garena. Eta igandean beste hitzordu bat jarri duzue, orain honetan Osakidetza indartzeko lelo horrekin, lehen arreta batez ere kolapso egoeran dagoela salatu duzue, zenbateraino kezkatu behar gaitu egoerak? Asko, batez ere egoera oso larria delako, baino ez da COVID edo pandemia honen eragin zuzena izan. Gertatu dena hemen da, iritsi dala momentu bat nun gizarte guztiak osasun publikora jo duen, edo osasun publikoaren beharra izan duen, eta ikusi dira zeintzuk izan diren osasun sistemaren topeak edo nola zegoen osasun sistema benetan. Eta osasun sistema aurreko urteetan eta osasungintzako profesionalek beraien eskubideetan eskubide galera izugarria izan dute, eta horregatik gauden bezala. Egoera oso larria da, eta gainera noski onartu behar zaie osasungintzako profesionalei, baino arazo hau gizarte guztira isladatzen ari da. Eta hor dago benetan arazoa, horregatik deitu diogu sindikatuo konbokatoria deialdi hontan kolapso hitza erabili dugu. Osasungintzan privatizaziorako bidea hartzen ari dela esango zenukete? Ez hartzen ari dela, erabakia aspalditik hartuta dagoela. Zeba, ospital bat egiten danean, Urdulizko ospitalaren kasuan adibidez hemen Bizkaian, egiten dena da, edo gobernuak, Eusko Jaurlaritzak aurrera eramaten duen estrategia zein da, zerbitzu osasun sistematik kanpo geratzen diren zerbitzu guztiak, hau da, ulertzeko, esaterako, kafetegia, garbiketa, horrelako sektoreak berez osasun sisteman sektoren barruan kokatzen ez dienak, baino ospitalaren barruan lan egiten dutenak. Horiek guztiak externalizatu edo kanpora ateratzen dira. Konkurtsaren bitartez edo, claro, langile hauen lan baldintzak bera jotzen dute. Eta horren arira hauen lan baldintzak prekarizatu egiten dira. Eta gainera, guk errekurtso bat, Komisiones Obreras errekurtso bat jarri zuen Urdulizeko ospitalaren kasuan, eta lortu genuen pertsonal hori Osakidetzako pertsonalarekin betetzea. Osasungintzaz ari garela, osasun mentala ere aipatzekoa da, ezta? Erizainak eta medikuak kasu honetan esaten dute lanez gainezka daudela, mentalki agortuta ere daudela salatu dute. Komisiones Obrerasek beste testuinguru batean, beste sektore bateko lan gatazka baten testuinguruan lortu du antzietatea lan istriputzat hartzea. Uste duzue horrek, ez dakite, aurrekaria izan daitekeela aurrera begira, mugarri bat ezarriko duela? Bai, uste dugu sententzia oso garrantzitsua dela, sindikatuko lan osasuneko departamentua edo bulegoak aurrera eramandako lana izugarria izan da, zeren ezagutzen dut prozesua, eta prozesu oso luzea izan da. Proba asko aurkeztu behar izan dira, lortu dan epaia lortu arte, beraz ez da lan erreza izan, lan oso nekeza izan da. Eta beraz, sententzia hau erreferentea da. Baina, esan duzun bezala, beste sektore batekoa da. Orduan, osasungintzako profesionalek ere, edo Osakidetzak berak ere, sindikatuek aurrera eraman dugun salaketen bitartez, zigortua izan da. Multa ekonomiko, 15.000, 17.000 euroko isun ekonomiko ordaindu behar izatearekin, kasu batzuetan, arrisku psikosozial hauei aurre edo behartzan momentuan aurre ez egiteagatik. Honek ze suposatzen du, berrize lehen privatizazioarekin esan dugun moduan, arrisku psikosozialak ere aurrez aztertu behar dira, aurrez diagnostikatu behar dira, eta horrei muga jarri. Ez baldin badugu hori egiten,
horrelako kasuak iristen direnean, pandemia kasuak edo lan karga izugarriak dauzketen kasuetarako, honek lehertu egiten du. Eta esaten deten bezala, Osakidetza ez da ez bat, ez bi, ez hiru alditan ez du isuna jaso. Osea, askotan sindikatuak egiten dugun lana kasu hauetan, horrelako kasuak azalarazteko. Arkai Santizar, Comisiones Obreras sindikatuko ordezkaria, eskerrik asko Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Mila esker zuei. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin. Gaurkoan Ibon Meñika eta Mikel Alvarez izango ditugu gurekin. Orain arte.
Eta egunero legez, solasaldiari egingo diogu, eta horretarako gaurko solaskideak ditugu, alde batetik Mikel Alvarez, eguerdion. Eguerdion. Eta bestaldetik, Ibol Meñika, eguerdion. Nekarri. Lana reformaren gainean hitz egiten hasiko gara, aitzakiatzat hartuta bertan izan dugula oraintxe bertan Komisiones Obreraseko ordezkaria, Arkaitz Antizar ere, gogoratu dezagun duela aste batzuk, Espainiar Kongresuak lan reformaren dekretua adostu zuenetik, eztabaida piztu dela, alde batetik eta bestetik, alde batetik EAJak eta EH Bilduk baldintzak jarri dituzte, horren alde bozkatzeko, ELA eta LAB sindikatuek ere haren aurka jo dute, Komisiones Obrerasek bestalde ez ditu jarrera horiek ulertzen, dena den hasi gaitezen zuen iritziz, zer ekarriko du honik, edo honik ekarriko du lan erreforma honek Euskal Herrira? Nik izango nuke lan erreforma honetan bi partida dela mahai gainean, ez? Alde batetik erreformaren edukia bera, eta eztabaida gehienak hortik doaz momentu honetan, baina beste alde batetik ere badago nik uste dut koalizio gobernuaren lehenengo krisi gogorra edo lehenengo arrakala gogorra. Ze hor, orain arte koalizio gobernuan arrakalak egon direnean izan dira PSOE eta Podemosen arteko, apur bat aferak edo desadostasunak. Eta kasu honetan ikusi dugu nolabait pivotea edo aldatu dela, barkatu. Eta pivote hori aldatzea da Ciudadanos partidan sartu dela. Orduan apur bat ikusi beharko genuke nola geratzen den argazkimendik aurrera. Bai, erabat ados. Eta gainera, ari horretatik tiraka baitere badago bestelako trasfondo bat, ez? Gobernu koalizioa baitere, zenotako aritmetika parlamentario daukan, ez bakarrik legedi garrantzitsunetarako, baizik eta edozinetarako, ez? Eta horren arabera baitere, beste hainontzeko indar posizio batzuek zenotako jokua har dezaketen, ez duten hartuko. Atzo baitere entzun genien baitere DSRC bateri posizioa baitere markatzen, Euskal Ordezkaritza bat eukin dezaketen eragile batzuek baitere posizioaren baitere nahiko gardenak izan dira, eta horren mai baten deribat dauko, ez? Baina egia da, hor arnaz luzeagoko perspektiba dun, ez? Jokaldi bat somatzen da, batez ere PSOEren partetik, Ciudadanosen parte hartzea tableroren erdian kokatuta, ez? Eta gero, atzean dagoen bestelako elementua, erreforma laboral honen testu ingurua baitere zen montotan gauden ikusita, nondik gentozen bebai ikusteak, eta maila batean, saldu edo gobernu progresista honek mahaigainatu nahi duena da, PP-ren erreforma zorrotza, baino hobekuntzak ekarko dituenak bere baitan onartu behar da. Eta, joku araugoin arabera, eztabaida eta nolabait bestela ginontzeko interesak edo irakurketarako margenik ez duguzten. Eta are gehiago ikusten ari danean, nolabait ere akordioa bera, batez ere CEO-ek edo enpresarien nolaiteko beto eskubidearen bitartez gauzatzen ari dela, ez? Orden, tablero horren arabera baitere eztabaidatu beharko litzateke, edukia eta bar. Eta egia da, somatzen dena da, legedi honek daukan tres tendentzia edo haratago, bere baitan badaukola, bestelako urna hasi batzu baitere badaudela transfondoan, eta horiek baitere tentuz aztertu beharko liratezkela ez estrategia sindika baten ikuspegitik, ez alderdi baten ikuspegitik, ez gobernu baten ikuspegitik, bezik da herri ikuspegitik, nire ustez. Ni horretara ninduan, horregatik bi alderdi horiek oso ondo ezberdindu behar dira. Lehenengo alderdi horretan, egia da, eskubide batzuk berreskuratzen direla, besteak beste ultraaktibitatearena, kontratu mota bat deusestatzen da beste bat sortzeko, eta gero ere enpresa itunen inguruko aurrerapauso txiki batzuk ere badaude. Eta Komisiones eta UGT-ren posizio kasunetan izan da, goaz lehenengo erreforma bat egitera, goazen nolabait zentzu eta pista batean eskubide batzuk irabaztera eta gero etorriko dira bestelako neurri batzuk. Baina gogoratzen badugu, eta unik ez dut esaten, oain merotoken dago, 2012an, Komisiones eta UGT-ek greba egin zutenen erreforma honen kontra, Kandido Mendezek erreforma hau izendatu zuen, 2012ko erreforma izendatu zuen, kaleratzeen erreforma bezala. Eta aukitzen ez den atal nagusiena, kasunetan kaleratzenen aspektua da. Bai eren tramit administratiboaren aferan, baina baita ere kalte ordainen aferan. Orduan, zentzu eta pista basaltzea zilegi izan daiteke, baina ez denean ukitzen, hain zuzen ere, aspektu nuklearra edo zentrala, zaila izango litzateke hortik ere aurrepasu batzuk iradokitzea edo. Eta gero ere kontuan hartu behar dugu Bruselasen apur bat itzala oso nabaria dela. Eta 2022ko semestrean, lehenengo semestre honetan,
12.000 milioi jokatzen ari dira finantzaketan. Eta da, paketerik garrantzitsuena. Europar funtsei dagokionez, orduan hori ere mahai gainean dago. Eta gero erreforma politikoari begiratuz, apur bat ikuspegi sindikaletik haratago dana, kontuan izan behar dugu, nolabait Alemanian egin den bezala gross koalizioan edo ez, apur bat koalizio handien fasea ireki daitekela. Zein da hemen arazoa? PPek sortu duela nolabaiteko anai txiki bat, anai txiki hori handi bilakatzen ari dena, Vox izenekoa, eta hurrengo urtean bai Gaztela Leongo eta bai Andaluziako reforma hauteskundeak ditugula. Orduan, horrelako koalizio handi baten saiakera egiteko ere zailtasuna bariak daudena, naiz eta patronalak hori iradoki duen, ze Voxen kompetentzia eskuineko afera horretan nahiko handia da. Brusela aipatu duzu, Bruselak jarritako baldintza horiek Europako funtsak jasotzeko lana reformari eta pentsioen erreformari dagokionean, COE patronalarekin adostutako erreforma ere bada. Nahiz eta borondatea izan, hau ikusita ez daiteke nolabait eskuak loturik izan dutela erreforma aurrera ateratzeko. Zertxobait gehiago egin zezaketen bi kontu hauek kontuan hartuta? Claro, norbera baitere bada, esaten duen eta egiten duen diskursoen oiteko preso, eta erantzule, eta claro, daramate denbora dexente baitere adierazten, estatuan egondan gobernuri progresistena izan dana, nolabait ere negoziaketarako ahalmen nabari baten nabaritzen duela eta nahiko variable edo aldagai handiekin egon izan dela eta barrez. Orduan, egia da, Mikelek aipatzen duen ikuspegitik, egiturazkoak direzen elementu batzuek benetan aldaketarako baliagarria badan noez alaberako azterketatik beharko genukela. Segia da, hobekuntza batzuk egon baditezken ere, egiturazko horreri baitere nola erreparatzen diogun, nola begiratzen diogun, kokatu beharko genuke. Egiturazko prekaritate bat dago, batez ere sektore konkretu batzuetan, eta egiturazko prekaritate hori bere baitan mantentzeko bide bat egon daiteke. Eta ikusten ari gara, gaude testu inguru oso konplexu batean, baina urtea hasi dugu eta prekaridadearen ondoriozko egoerarik larrienak ematen ari dira, hildakoak, eta orain gutxi baitere emon izan dana. Elementu horiek baiteren ikuste dut garrantzitsuak direla. Gero, langileen ikuspegiak eta interesak zenbaia artean erdigunean daude, eta marko estatalizazioaren ikuspegi horrek baitere zelakoa markatzen duen, Euskal Herriko ikuspegitik, marko laboral propio baten ere ikuntzarako, eta egon daitezken baliabideak erabilgarri izatera aldera, nahiko kolokan usten ditu. Orduen, gure ikuspegitik, nahiko garrantzitsuak izan daitezken elementu batzuetan, usten duen egiteko markoa, kuestionagarria izan beharko izateke, eztabaidagarri, eta baina ikusten ari dena da, eztabaida horretan sartzeko noiteko borondaterik ez dagoela. Behintzat, hori sumatzen dalako, bestelako indar poteretsuen batzuek, izan Brusela edo izan batez ere enpresariek, marko hori nahiko esarria moduan plantatzen du eta inongo margenerik gabea. Eta gainera, lehen aipatu dituzu, hor badago, modu desglosatu batean analizatu ez gero, baina dago reforma laboralena, dago pentsioena, daude, transfondoan oindela gutxi aurrekontuenak egon zirena baitere, dago Bruselaren diru partidena, dago oso kontestu konplexu batean, dago pandemiaen egoerak sotazten ari dituen guztiak, egoera horren aurretan, egoera oso konplexua da, baina, jarri behar dira mai gainean, interes orokorrak edo generalak. Eta horreri erpatu beharko nioke ez, ia honek laguntzen baduen horretara ez. Eta nire ustez adibidez, Euskal Herriko eskalatik edo begiradatik, argi dagoena da, behintzat, zerbait gehiagorako borrokagarri izan beharko litzateke. Eta iruditzen zait, sindikatu, konbatibo batzuen ikuspegitik, horrelako jarrela batzuk edo onarpen batzuk eukiteak, kale mobilizazioa baitere epeltzen du, eta ez dut uste horretan gaudenik, kontrako baizik. Orduan nik uste horrelako elementu baitere, uste errepatu beharko genukela. Nik galderaz, zuk egin duzun galderari erantzunez ez, gehiago lortu zitekeen nik uste du baiet, hor, batez ere hiru elementu aipatuko nituzke ez duk esan duzunaren ari alde batetik. Ez da gehiago lortu alde batetik Bruselaren itzala hor dagoelako, eta Europaren itzala nik uste dut bizentzutan lortu behar dugu alde batetik alderdi estruktural bezala, Maastrichteko itunetatik hemen sortu den eredu ekonomikoa eta merkatu produktiboa bada prekarietateari ateak irekitzen dizkion merkatu bat, eta maila taktiko batean Europar funtsen afera dago, neurri batzuk, emu batzuk ezartzen dituena hori lehenengo puntua. Bigarren puntua litzateke ere,
gehiago afera politikoari helduta, esango nuke Yolanda Díazek behar zuela horrelako erreforma bat edo irudi bat, ez hainbeste eduki begira, baizik eta bere irudia proiektatzeko urrengo hauteskundetara begira. Ze hor uste dut Pablo Iglesiasek esan zuela Pedro Sánchez baukala tentazioa hauteskundeak aurreratzeko. Eta Yolanda Díazek behar du nolabaiteko, ez, trampolin politiko bat ere bere figura proiektatzeko. Hori bigarrena. Eta hirugarrena esango nuke dela Komisiones eta UGT-ren, ez dakit, bizira upena ez dakit esango nuken, baina bai, existentzia beraren esplikazioa, eta da. Ezkerreko gobernu batekin, elkarrizketa sozialaren mailan ez ditugu akordioak lortzen, zein da euren eredu sindikala. Momentu honetan Komisiones eta UGT-ek ez daukate, ez dute esango borondaterik, baina ez daukate gaitasunik langileak bere horretan mobilizatzeko, eta ikusi da, negoziaketa guztian ez dira mobilizazio esanguratsuak egin. Eta bere eredu sindikala justifikatzeko behar dute horrelako akordio bat elkarrizketa sozialean oinarrituta. Eta ja bukatzeko eta beste elementu bat jartzearen gainean, ze gaur goizean Andoni Ortuzar egon da Radio Euskadin eta ez dakit entzun duzuen. Hor PNV-ari da tenkatzen, ez, marko autonomikoko konbenioekin eta hitzarmenen lehentasunarekin. Baina oso argi utzi du zergatik egiten ari den. Ez du jarri lehentasun bezala lanen reforma, lehentasun bezala jarri du ingreso minimo vitala eta HT-aren afera eta autogobernuaren aferan egon daitezkenak. Orduan esango nuke ere, PNV-ren aldetik herri ikuskera baino ari dela gehiago sobreaktuazio bat egiten, bestelako aferetan indarko relazio hobeago bat lortzeko gobernuarekin. Zerain ikusi dugu Meloia ireki dela, Ciudadanos ere jokoan sartu dela, orduan jokoan dagoena da, nolabait, legislatura honen eta estatuaren apur bat norabidea urrengo urteetan. Joko politikoa ezin esan ez dagoela, afera honetan murgilduta, guztiz ikusten dugu, azaldu duzune bezalaxe. Aipatu duzu baita ere Yolanda Díazek nolabaiteko trampolina behar zuela, eta horrexegatik lan erreformari horren besteko bomboa, ez dakit nola azaldu, eman diotela, baina gogoratu ez da, behin eta berriro Yolanda Díazek ere esan zuen, guztiz reformatuko zela, guztiz indargabetuko zela, eta ez da hori lortu, ez da kontrajarria edo ez da beraientzat ere jakinda ezin izango zutela hori egin, ez dakit, ez da haien konfiantza hausten? Bai, erabat, lehen aipatutago aitik ere, ez? Aspirazioak eta nolabait ere proiektatzea, gainera gaur egun, bizi dugun oiteko garai hain, ez dakit ez, arraro honetan, jendarteak baita ere behar ditu zaputxuet, ez? Begira da luzeko aspirazioak eta helburuak eta horreri begirako lanketak, ez? Baina gero baita ere, izan behar da, ez? Egin daiteken, egingo danaren eta hartuko duzun determinazioarekiko nolaiteko koherente, porque baleik baita ere aukera askoz ere gutxiago izateak, baina nolabait ere, zu zeu baita ere, nolako posizio defendatu duzunen araberako, ez? Eta nik uste baita ere, lehen Mikelik aipatu du, horre azkeneko urtean bai egon da nolaiteko evoluzio bat edo ñabardura ezberdin batzuek, ez? Ñabardura izan da posizio moduan plantatu izan dutena, batez ere Elkarrekin Podemos, eta Podemosek, Unidas Podemosek ordezkatzen duen nolaiteko espektro soziologikoa, PSOEk neurri baten baita ere, baina hor, garapenaren arabera, eta batez ere, figura baten nolaiteko, ez, proiektatzearen arabera hor bai egon dira ñabardura handiago batzuk, ez? Eta nola baitere, bihurtzen da horren kontrajarria, ez? Karo, zu plantetzen izaina da, erreforma goitik bera edo, erreforma hori bera erreformatuko duzula, inkluso gogoratu behar dugu aurrekari batzuk badaudela, eta EH Bildurikin baitere, nolaiteko akordio batzuetara heldu ziren zeinetan konpromiso hartzen zuten horretarako, eta gero ikusi beharko genuke eboluzio horren arabera, figura batzuek hartu duten pixuen arabera, negoziatzaileren onaren zenarekin batera, zen motako emaitzen mondan, ez? Eta agian gehiagorik lortuteko baitere igual, ez dakit, ez? Bidea, ez da bai da garzan ziteken. Kontua da, zuk ze jarrera mantentzen duzun, edo zerako zintotasunarekin jokatzen duzun horrekiko, ez? Eta nik guztu darkita garbi, helburu nagusitariko bat izan da, benetan emaitza bat ikustarazteren beharra, eta horrek zen motako egoera eskaintzen duenaren ikuspegia, ez? Eta orduan hor ja, zintotasuna baiteren beste plano batean geratzen da, ez? Nik ikusten nahi dugu Yolanda Díazen diskurtsoak oso interesgarriak dira, ze ez du jartzen hainbeste zentroa edukietan, baizik eta nolakotasunan edo forman. Erderaz esaten den bezala, no tanto en el contenido, sino en el continente, ez? Apur bat, da nolabait elkarrizketa sozialaren marko hori berriro berreskuratzea, eta gero kontuan hartu Yolanda Díazen bozka kaladeroa edo bozka helburua
nolabait hipotesi errejoniano batetik datorrela nire ustez, ez hainbeste Pablo Iglesiasen hipotesi batetik, eta da, goazen disputatzera, apur bat nazioaren ideia, estatuaren gidaritzaren ideia, eta soetik hurbil egon daitezkeen pertsonen bozka hori. Claro, edukietan baino, forman jartzen duzunean azento eta apur bat zure begia, ez nuke esango arriskutsua denik bere kalkulao politikoen arabera. Arriskutsua da ezkerreko ikuspegi batetik, zergatik zuk espektatiba batzuk sortzen dituzunean, frustrazio batzuk ere sortzen dituzu ez duzunean hori egiten. Orduan, horrek nik uste dut aukera batzuk eta arrisku batzuk irekitzen dituela. Arrisku batzuk, Europa guztian gertatzen ari den bezala, ultraeskuina posizionatzen arena bozka antisistema bezala, eta hori Espainian Voxen bitartez kanalizatu daiteke, eta lehen esan dudan bezala Andaluzia eta Gaztela Leongo hauteskundea daude, eta hori oso arriskutsua da ezkerrarentzat. Eta aukera bezala esango nuke, kasu honetan, ezker independentistetatik sortu daitekela nolabaiteko aukera bat, nahiz eta kontraesankorra izan daiteken, ze gobernuare sostengatzen ari dira, apur bat bestelako alternatiba bat proiektatzeko, ez hainbeste estatuaren gidaritzan zentratzen dena, baizik eta estaturik gabeko nazioetatik artikulatu daitekena. Eta hor traktore bezala joatu dezakete bai alderdi politiko batzuk, baina batez ere gehiengo sindikalak eta mugimendu sozialak beti ere Espainiako ezker baten konplizitasunarekin edo bestelako indarko relazio batzuekin. Eta trasfondoan, benetako eztabaida hortik dago, ez da, gaina termino historikoetan, jakin badakigu azkeneko hamarkadetan baita ere Espainian horrelako, Estatu Espainiarren horrelako noiteko mugimendok eman izan direzenean azkenean nola bukatu izan duten, ez? Eta hor badaukaten noiteko ataka historiko baten aurrean topa daiteke, ez? Uste dut figura horrek oso argi hartu duela mugimendu batek emon duen egiteko fase baten agorpena edo bukaera baten moten dela, eta beste baten moteren aukera, eta da, igual, azuka epetzen duzun hildotik ze aukerak sortu daitezkeen. Baina batez ere, estatuaren izatea bera eta eraikuntzaren egiteko ezur muinera jotzen du. Eta, karo, estatuaren egiteko existentzia bera eta izaera bera, eta horren baitan, izaera erarelatzaile dituzten mugimenduek ze logikan jokatzen dute. Eta argi dauena da hemen nazio ikuspegitik baita ere gustatu ahalko zuten kontua da. Nik apunte daukatzeko, erantzun horiek agian ezker independentistetatik oso errazak ziren bere mugimendu historikoari begiratuz, baina gaur egun ez dut esango kontraesan baten aurkitzen garen, baina bai apur bat, ikuspegi taktiko eta estrategikoa bateratu behar da. Eta zu gobernua sostengatzen ari zarena, baina erabanean uste duzunean ez zure hildo estrategikoa beste alde batetik doala, hor ikusi beharko da ze mugimendu egiten diren, eta batez ere, kontuan hartuz, legislatura hau agortzen ari dela eta hauteskunde batzuk etorriko direla maila estatalean. Orduan, ikusi beharko da ze eztabaida ematen diren bai Eskerran, Bildun eta bestelako agende politikoetan. Ikusiko dugu, eta honen gainean luzeago hitz egiteko parada izango dugu ziur asko beste egun batean. Orain gaia aldatu behar dugu eta Estrasburgora begira jarriko gara, izan ere aste honetan bertan Estrasburgotik, Europako Giza Eskubideen Auzitegitik bi berri heldu zaizkigu, alde batetik lehen aldiz, Estrasburgok Espainia zigortu duela, konfiantzazko abokatua ukatzeagatik, euskal preso bati, inkomunikatuta zegoen bitartean, Xabiera Tristainen kasua da hori, eta bestetik, Altsasuko gazteen eskakizuna ez duela aintzat hartu, atzera bota duela, eta beraz nolabait helegiteak jartzeko aukerarik gabe gelditu direla dagoeneko. Aste honetan izan dira biak, ez dakite batarekin eta bestearekin hasi nahi duzuen, ala zein nahi duzuen komentatu lehenago, zein zentzazio, ez, azken finean. Bai, nik uste nahiko paradigmatikoa bihurtzen da Xabiera Tristainen kasua. Igual Altsasukoak bestelako izaera bat hartu izan duelako, eta ez, baina batez ere oso markatua dagoelako, ez, eta askotan sakoneko noliteko elementu batzuenetara jotzen duelako, ez. Apurtxo kontestua alizatzea gaitik edo, ze testu inguruan edo ze unetan emoten da baita nahiko garrantzitsua da, 2008, 2010 testu ingurua, eta herri honetan zelako aldaketak emon ziren testu inguruak eta horrelakoek ze helburu errepresio politikoa zeukaten atzetik. Iruditzen zaineko paradigmatiko dalako, ez dalako kasu bakarra edo isolatua, eta horregaitik baita ere aipamena inguneko nuke. Eta dala, bere kasua bera, biarritzen aurkezten du bere burua, balizko egoera baten aurrean aurki daitekelako, entregatua da, entzutein esonetik pasatzen da, kalean geratzen da, eta handik eta 6 hilabetera atxilotua da, beraz inkomunikatua eta horrek ekartzen duen bestelako gurpila, ez? Eta horren atzean transfondoan, nahiz eta igual Estrasburgok ez duen hori ikutu, estatuen legedi eta noitere ez, gaietan ez hartzearen,
abokatuaren kontuagatik sartu izan dalako, baina, klaro, trasfondon dagoena da, inkomunikazioa berdin tortura sistematikorako arrisku handi bat dagoela. Eta gainera, bere testigantzaren bitartez, demostratua edo gutxienez azaldu izan da, horrela emon izan dalako. Eta orduen, horren mai batean lotzen zaitu baitere aurrekoarekin, ez? Hau da, entregatua izan da nien eta kaleratua da, eta nik eta zibetera atxilotua da, beraz, zantzu berriak emon ziren hori egon izeteko, ziurrenik estrategia errepresio bati edo polizia estrategia bat erantzuten zion gertera batzuk dira. Eta horre maila batean bestelako harimutur batzuk baitere zabaltzen ditu, ez. Orduan, argi dagoena da, fondoan dagoena da, eta oraindik orain, guztiz heldu gabe dagoen elementu bati da. Eta hamarkadeetan, tortura modu sistematiko batean aplikatu izan denean, disidentzia politiko bati, zure aurkari politiko bati, zure etxaiari berdin zaitzaren definitu, eta horren aplikazio sistematikoak eta ukin izan duen kobertura edo impunitate kobertura oso batez. Eta lotuko nuke, orain dela 2 egun edo egun bat, notizia izan den Martin Villarekin. Martin Villak orain dela urte asko zan zuelako. Gureak akatsak dira, beraienak ekimenak dira ez. Justo, uste dut, urteak pasau ala, oraindik orain indarrean zegoen elementu baten aurrean aurkitzen gara, eta hau oso paradigmatikoa da ez. Paradigmatikoa, mugarri ere izan daitekeela adierazi dute defentsek? Bai, da, Ibonek esaten zuen arira, giza eskubideen auzitegiak torturen inguruko sententzia asko eman ditu dagoeneko Espainian estatua kondenatuz. Hor, apunte bat, askotan hitz egiten dugu giza eskubideen auzitegiaz, eta giza eskubideen auzitegia ez da Europar Batasunen auzitegia, baizik eta Europako Kontseiluen auzitegia da. Ez, askotan ezkerretik ere jartzen da Europa aurrerakoi bezala, baina beste instituzioa da. Eta kasu honetan, hor daude ardura politikoak eta ardura judizialak, eta printzipio judizialak esaten dute ez, apur bat individualizatu behar dela apur bat sententzia, edo individualizatu behar dela prozesu guztia. Baina hainbeste sententzia egon direnean torturen inguruan, eta kasu honetan abokatuarekin ere sententzia egon denean, horrek ardura politiko batzuk ekarri behar ditu atzetik, eta ardura sistematiko eta struktural batzuk ekarri behar ditu atzetik, eta momentu honetan Espainiar estatua ez dago ataka horretan, edo ez dago bide hori irekitzeko apur bat asmoarekin. Horra ere ikusi genuen orain dela hilabete batzuk sekretu ofizialen legea ere ez zutela irekiko, nahiz eta gobernu programan ekartzen zuten, eta Martin Villaren ardurak eta despejatzeko ere apunte interesgarria litzateke hori. Eta gero beste kasuari lotuz, Altsasuko kasuarekin lotuz, hor eman dena da, ez hainbeste apur bat epaiketaren edo kasuaren fondoaren inguruko deuseztapen bat edo alboraketa bat, baizik eta hartu dute apur bat salaketa, eta ez dute tramitera onartu, baina ulertu behar da ere giza eskubideen auzitegia nola funtzionatzen duen, milaka eta milaka salaketa jasotzen dituzte, eta nolabait apur bat lehentasun batzuk finkatu behar dituzte, eta honek ez du esan nahi inolaz ere Altsasoko kasuan ez direnek giza eskubidea kurratu. Hor batez ere Concepción Espejelen kasua zen nahiko argigarria, ez, Auzitegi Nazionaleko epaia zen, eta gainera Guardia Zibil baten bikotea. Eta hor, Altsasuko defentsak ere nolabait hori salatu zuen, baina etzen atzera bota. Eta batez ere Altsasuko kasuaren inguruan, prozedura judiziala baino azpimarratzekoa da, eta Amaia Izkok ere horrela egin du apur bat, mobilizazio soziala, eta apur bat sortu den eztabaida soziala, eta inkluso Euskal Herritik kanpo egon den kontzientzia horrelako kasuen inguruan. Justo azpimarrena igual horixe berau da, eta lehen aipatu dozuzen plano ezberdinketa horretan geratzen dana, bide judizialak eukin duen egiteko garapen ezak, baina aldiz, eztabaida sozial politikoan baitere kasu honek eragin izan duena, zenbat kontzientzia astindu izan ditu, agian bestelako kasu batzuek asko zer igual, bestelako izara batzuk eukin zitzaketenak, agian horrelako eztabaida bat, horrelako ezagutarazte bat ez dutenak igual lortu, baina horien bitartez baitere, edo horrelako kasuen bitartez ere, nolabait ere Euskal Herrian bertan, eta Euskal Herritik kanpo, mon izan da noeteko astinketa bat, eta suposatu duen noeteko mugarri bat, igual gehiago espektro sozial edo politikoan, Eta horre maila batean, atzo baitere ustot Altsasuko gazteren batek baitere aipatzen zuen, horre maila batean sortu duen noeteko babesu golde guzti horrek benetan baduela, balio bat, jada gertaera hori emon eta gero, baina egia da, judizialki askotan baitere hor badago eztabaida oso ireki bat, zuk lehen planteatu zuen ikuspegitik. Askotan,
badirudirako Europak Espainian emoten diren urraketak edo emoten direzen gertara guztien nobiteko kontrako norabide batean jarriko du eta oso ezberdinak emon izan dira eta oso gainera batzutan kontrajarriak ere. Eta orduen eztabaida hori baitere inkluso judikaturan edo defentsetan baitere badago irekia, ez? Zein unetan eta zein eratan heldu edo bide horri jorratu, kontuan hartuta ekortzen dituen nobiteko ondorio guztiekin, ez? Eta, nik uste dut garrantzitsuena da, batez ere mugarri sozial eta politiko bat baita sortaz izan duela eta gazte horiek pairatu dutenek, ez dakit ez, benetan herri honen kontzientzian geratuko dan zerbait da, eta errepikatzeko zailtasun gehiago sortaziko ditu horren ondorioz, ez? Hemen utziko dugu gaurko solasaldia, Ibon Meñika eta Mikel Alvarez, mila esker beste behin gurean izategatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez nakidaren eskutik. Ondo izan. Hementxe duzu eskola irekia, konprometitua, konfidentzazkoa, berritzailea eta kalitatezkoa. Euskal Eskola Publikoa, aurre